damu dut. Galdutako urte guztiez ohartua. Nere jarduraren altzerrez jabetua damu dut eta zindagit aldi berean. Enauela berriro errebolberraren diztirak txutuko, ez dudala aurrerantzean utzik egingo. Enaizela sekulan banan gehiago arituko. Aukeratuko dudan arma, zehatza, azkena, erabatekoa izanen dela. Luego llegó ya tu carrera en solitario. Sí. Cada disco no tiene nada que ver casi con el anterior. Sí, ¿sabes por qué es? Porque es que me aburro. Sí, hay que decir, si tendría que hacer el mismo disco 2 veces en mi vida, es que me aburriría mucho. Entonces, por eso, para no aburrirme yo, voy cambiando. Es decir, pues si este disco lo he hecho con cello y piano, pues si haría otro, seguramente no sería con cello y piano, aunque estoy muy contento con Maite y con Ivonne y con el disco y con tocar con ellos y tal. Pero yo creo que intentaría hacer otra cosa, no sé. Y en realidad, si miro para atrás, siempre ha sido así, porque con EMEAC también era así. Y todos los discos de EMEAC son bastante diferentes entre uno y el otro, y los míos, por supuesto. Y yo creo que es por eso, por el hecho de que joder, lo que ya he hecho ya no me interesa, no sé, ya he aprendido cómo se hace y bueno, prefiero explorar otro camino, ¿no? Intentar otra senda. Beste mingarrian, inguruan dudan oro, hotza eta goibela. Ez ezagun ez beteta, kale eta tabernak, arrotza zaidan ardera, ulertu ezinean, zungan gogoa. Zungan gogoa. Zungan gogoa. Zungan gogoa. Sarritan geratzen nahiz paretari begira, noiz ikusiko zaitudan beita berriz galdezka. Horrela egoten naiz luze, dena naiz oroimina, matko mingotz bakar batek lausotu arte zoa. Zungan gogoa. Zungan gogoa. Zungan gogoa.
Sí, a mí cuando me dijeron, después de haber escuchado tu disco en el coche de un amigo que también te conoce bastante, como es Fermín Echegoyen. Echegoyen, sí. Bueno, pues solíamos escuchar tu disco, ese disco fantasma, ¿no? Sí, de Usguti. Y bueno, hay todo lleno de electrónica, un disco bastante bueno, por cierto. Y de repente un día me contaron de que estabas grabando o de que estabas tocando con muy poca gente, ¿no? Con Maite Arruta Jauregui, que su proyecto personal es Musergo, que toca el cello, que también canta melódica piano. El cello vamos, ella toca un montón de instrumentos, pero vamos, conmigo el cello sobre todo, no solo, pero sobre todo el cello. Sí. También está Iván Rodríguez al piano, la guitarra, otro la voz. monstruo. Se toca lo que le eches. A la calimba. Sí. Y dices, bueno, ¿y cómo ha pasado de ese... etcétera. Sí, ¿y cómo ha pasado de ese disco así de electrónica tan enrevesado a esto, no? Pues quería un disco clásico, acústico y minimalista. Esas tres cosas las tenía muy claras. Argiagoa da, negua uda baino amultzuagoa, mundua buruz bera, dagola norkuka, ure baitatu kanpo bizi omen gara. Zuzaitu salbabide, ezken esperantza, zugan baino ezinik galdu, neure burua. Ikusten dut nire burua, pues, nahi baldin bauzu kantautore, etxai gustatzen asko hitz hori, dauzkan konotazioen gatik eta bar, baina inglesez esatenaz songwriter, kantu egile edo kantu idazlea, eta nik nire burua horrela ikusten dut, alegia. Idealki nik nahiko nuke ez kantatu. Nire kantuak norbaiti pasa, ondo kantatzen dakien norbaiti, eta hark kantatzitzala, ez? Nik egin beharrean, ez da, esate baterako, maioien art, ez nire, nik asko maite dudan kantari bat, ez aipatzearen, ez, ark edo antzeko norbaitek kantatuko balitune kantuak, bueno, zertako kantatu nik, ez nuke inoiz kantatuko, baina, bueno, inor kantatzen ez dituenez, pues nik egin behar dut, eta nik kantatzen ditu. Arteko lizkarrak ez dira zokoak, aspaldian hasi ginen elkarri oika. Jotzen zaitut, jotzen hauzu, elkar jotzen dugu, kolpeak dauzkagu orain lazarik goxoenak ikurzu. Sarritan aleginduta ezi inoiz lortu, oinaztearen lokarriak dekantzak dira, minaren deia uzena da, errazi ez diezina, entzun orduko bagoaz bere kostalderantz ikulzu. Idia
America. What do you think of the Basque reggae star? Doinu bat etortzen zait burura eta hortik hasten naiz. Gero hartzen du gitarra, bilatzen dut nola moldatu doinu hori, ze akordeak eta bar, eta gero akorden giroa nolabait eramaten hau edo ekartzen dit gogora zerbait, ez dakit, sentimentu bat, edo giro bat, eta hortik hasten naiz tiraka, eta hola sortzen doa hitzako sortzen doaz, baina nik normalean ez dut jakiten kanta zertaz izango den musikak berak edo doinuak berak eramat nau hitzetara. Maitasunaren goxoa izan zena, bihurtu zen garratza, damuaren pisua itzela da, eraman ezinena, spaldiko gutunak erreditzagun, argazkiak ere erreditzagun, oroigarri guztiak erreditzagun, deus ez geratu arte, ez bat ere arrazonik ez bat ere purrik ere, ez bat ere min gehiago ez bat ere inolaz ere. Spaldiko gutunak erreditzagun, argazkiak ere erreditzagun, oroigarri guztiak erreditzagun, deus ez geratu arte. Basauritik bueltan eta sekulako eurik jaza eta engola autuan eta abian nintzen bezatzen ze kontxo daraman, egiten dudanik hemen. Sasoi hontan, 30 urte eta gero, eta baina egia esan da ez dakit erantzuna zein den, zein ditzatekean, ez dut idearik. Laizter abiatuko naiz Amsterdam aldera, eta zagutxurien hiri horretako 1.900 zubien azpian, bedila, trafikante gorena aurkituko dut landu artean, eta nire labanaren argi gardenak bere arrain begiak itxiko ditu betiko. Mozkorraren alaitazenaz, atletaren arrotasunaz paseatuko dut kanaletan barrena drogarik indartzuenaren jaunetan jan. Armarik perfektoena, bihotz ondoko sakelean gordete. Alferrik miatuko naute jendarmeek, aduaneroek begirada zorroztu dute, alferrik. Nothing to declare. Iana deklarai, nada que declarar. Alferrik. Enauztue kaleetan zuen aldamenean igarotzen ikusiko, baina hala ere hori izango naiz. Antzezina, enauzue gehiago ikusiko, mamuok, monstruo txepelok, nik zuek ere ez, hoixe pena. Eroritakoan, loaztunaren makarrak kendu nahian, komuna edo sukaldeko zolan erorita, hortzak arbitzeko zepillo zorrotzetan zeharkatuta, larrun mendian baino bakartiagoak dardarkaziko zarete, barrenak botaka, mandeuliak, txinaurriak, azken gabeko esteak. Nik, mamu ikaragarriez lurra libratuko duena, Clark Kent, Captain Marvel, superheroek oro batera, damu dut, damu naiz, pozoin isilaren abantaiaz, berandu, oso ohartu naizela.